azken aurreko pasartea. Nik pasartea irakurri baino lehen, eskerrak eman behar dizkizuet hau posible egin duzuen guztioi. Eskerrak Bilbozarra Euskaltegiaren izenez, parte hartu duzuen guztioi, idazleari, erakundei. Datorren urtean 18 urte, adinez nagusia, graduazioa, eta bitartean onaino heldu gara, ez? Klasikoen irakurraldia, klasiko bihurtu da, gure lankidea Pedro Alberdik esaten zuen bezala, behon deigula danoi. Lasai ama, kantak dira, esan zuen Arrebak. Gaixoa hots finez. Guarden burua astoratu egin zen. Aurrak zer zioen galdetu zion. Tiene fiebre, quiere agua, bota zion amak. Guardiek alde egin zuten etxetik ezera aurkitu gabe. Ia izkutugoa zen hizkuntza atera zituen ataka hartatik ama eta arreba urte ilun haietan. Beren burua babesteko erabili zuten hizkuntza zaharra. Orain aldiz, tximeletak harrapatzera joandako bi neskatila horiek hizkuntza bera erabiltzen ari ziren, baina jolasteko. Baita Zenelgaldarren alabak ere. Boitekek ezin zuen sinetxi. Ez dena hau zoragarria da, esan zian begiak zabal-zabalik. Munduko diru guztia izan da ere, ezingo nuke hau errodatu. Horren naturala, fikzioa da, eta beste gauza bada bizitza bera, esan zuen. Kamararekin grabatzen jarraitu baino lehen. Ni gara aurreratu eta it works, esan zian ingelesez. Hasieran ez nien ulertu. Nazaretekoari buruz ari zen, funtzionatzen duela haren doainak, berari efektua egin ziola. Irudiari eskuarekin musu eman eta handi gutxira miraria gertatu zela. Inoiz grabatu duen estenari politena izan dela, it works. Neure buruari galdetu nion, zenbat gauza eskatu diodan nik Nazarenoari. Zenbatetan egin dian kasu eta zenbatetan ez, gezurra badirudi ere. Nerearekin eta Unairekin laguntzeko eskatu diot sarritan, gehiegitan ere bai. Adibidez, Unaik gol bat sartzea eskatu nionean eta partida galdu zutenean askogatik.